Iepa lagunok eta ongi etorri Gamerontzia telebistara, bideojokoen telebistara. Gaurkoan berri asko izateaz gain, izan Call of Duty, Battlefield berriengatik, Uncharted lauari buruz ere jardungo dugu eta debate txiki bat, mai inguruko txiki bat izango dugu errealitate virtualari buruz. Beraz, esateko besterik gabe, has gaitezen oraintxe bertan. Hemendi gutxira E3 bideojokoen feria handiena Los Angelesen ospatuko da eta horren ondorioz urtero garai hau albiste gutxiko garaia izaten da. Enpresa guztiek ordura arte gorratzen dituztelako beraien joko berri guztiak eta beraien albiste guztiak. Dena den aurten enpresa gadabiltza eta aste gutxi batzuk falta badira ere, ekainaren 12, 15ean hasiko delarik feria, hasi dira ateratzen joko berrien trailer batzuk. Kasu argiena, guda jokoetan ikus dezakegu Call of Duty Infinite Warfare eta Battlefield 1 duela gutxi ikusi izan baititugu. Lehena, etorkizuna egongo da kokatua orain arte izan den bezala, eta bigarrena aldiz, lehen gudako bertsio distopiko batean. Bien trailerrak oso itxura polita dute, baina Gamerontzian bereziki gustatu zaigu Battlefield 1, bere trailerra oso ondo dagoelako eta musika oso epikoa duelako besteak beste. Trailerrekin jarraituz, Assassin's Creed filmearen trailer berria ikusi izan dugu eta espero genuenaren aurka oso itxura polita du. Michael Fassbenderrek oso ondo egingo duela dirudi, azken pelikuletan primeran aritua Steve Jobsen batez ere, eta badirudi oraingoan ere lan bikaina egingo duela bere Assassin paperean. Zati historikoa Espainian egongo da kokatua, Inkisizioaren garaian, eta ematen du sagaren zaleok oso gustoko izango dugula pelikula erreferentziaz beteta egongo delako. Ni behintzat itxaron ezin nago ja. Hain itxura ona ez duen filmea, Angry Birdsen filma da, eta egia esan kritika oso kaxkarra jaso ditu, espero genuen bestela, trailerrek ez zuten bat ere itxura divertigarria, eta badirudi azkenean filma ere hala izan dela. Bueno, baina utz ezagun pelikulei buruz hitz egiteari, eta itzulu gaitezen berriro jokoetara, ezta? Bezeko jokalariak oso pozik egongo dira Nvidiaren txartel berriekin, bi txartel bideak utxe baitu dituzte, GTI 1060 eta 1080, biak dute oso itxura ona, badirudi teknikoki oso aurreratuak izango direla, eta prezio nahiko erakargarria dute, batez ere kontuan eukita, Titan isaren pareko kalitatea izango dutela. Pokemon San eta Munduela ez asko ezagutu genituen, eta orain hasierako hiru Pokemonak ezagutu ahal izan ditugu gainera. Badakigu, azaroren 23an kaleratuko dela Nintendo 3DS kontsoletarako, eta egia esan badu nahiko itxura ona honek. Ea azkenean aldaketa gehiago sartzen dituzten sagarekin pixka bat ezberdin du alizateko, eta ez hain formula berdina erabiltzeko beste urte bete. Azarora itxaron gabe, maiatzaren 31ean The Witcher 3 joko erraldoiaren bigarren espansio aterako da. Espansio honek edukia gehitzeaz gain, kalitate grafikoa hobetuko dio joko osoari. Hori nire ustez doako aktualizazio baten egon beharko litzateke, baina beno, behintzat eskertzen da esfortzu hori egin dutela eta argi dago CD Projekt bere ospea oso merezita duela. Esan bezala, maiatzaren 11ean iritsiko da eta 20 euroko prezioa izango du. Eta azkenik duela egun gutxi iritsi zen, hainbeste urteren ondoren Uncharted 4, bai, dagoeneko esku artean dugu, jolastu ahal izan dugu, eta orain berrietan komentatu horrez zergatik ez dugu analizirako uzten, eta besterik gabe, has gaitezen horrekin. Ia 10 urte pasa dira lehen aldiz Uncharted probatu genuenetik. Nathan Drake eta bere adiskideak ezagutu genituenean PlayStation 3a kaleratu berria zen. Gezurra dirudi dagoeneko hainbeste denbora pasa denik. Gaurkoan sagako azken jokoari buruz jardungo dugu, Nathanen azken abenturei buruz. Izan ere, joko hau agur erraldoi bada eta argi dago Naughty Dogek lan gogorra egin duela joko hau aurrekoak baino oraindik hobea izan dadin eta nik esango nuke lortu dutela. Lehenik, hitz egin dezagun jokoaren atal garrantzitsuari buruz, historioari buruz.
Drake-en azken abenturetatik bost urte pasa dira, eta orain bizintza arrunta darama. Lan aspergarria, emaztea, emozio gutxi... Egun batean ordea, San bere anaia itzuliko da, eta abenturetara itzultzeko gogoa sartuko zaio berriro ere, Eideri pirataren altxorra topatzeko asmoekin. Abentura honek mundu guztitik bidaiatzera behartuko ditu gure pertsonaiak, Eskozia, Madagaskar eta abarretara. Abentura honetan gehien biziko duguna zalantzari gabe eskalada izango da, eta hau aurreko jokoetatik asko betu dutela esango nuke. Aurrekoarekin konparatuz, tiroteoek garrantzia galdu dute oraindik badaude noski, baina narratibari garrantzia handiagoa ematearen alde, gutxiago izango dira etxai askoren aurka borrokatzeko atalak, eta hori nik asko eskertu dut, azkenean narratiba jarraiago bat eskaintzeko aukera ematen baitu. Borroka horiek gainera orain era ezberdinetan egin ditzakegu, esaterako isilpean denak hiltzen, edo eromoduan tiroka sartzen geletan, eta orain atal batzuetan badago aukera borroka horiek ez egiteko, eta isilpean etxai guztiengan ondotik pasatzen, ba, sala hori saltatzeko nolabait esateko. Multijokalaria ere oso divertigarria, naiz eta ez den inondik inora ere, atal garrantzitsuena dagoeneko bagenekien bezala. Hori bai, esan beharra dago partida azkarrak eta oso divertigarriak direla, eta beraz, gomendagarria dela behintzat probatzea. Grafikoki oso ikusgarria da eta gezurra dirudi dena, bai dena, zinematika eta guzti, PlayStation batean eginda egoteak. Partikulak, argiztapena, itzalak, leherketak, pertsonaien aurpegiak, dena ezin hobe ikusten da eta sarri paisaiei begira gerratu izan naiz, haien edertasuna behatzen besterik gabe. Esango nuke Uncharted guztietan honena azken hau dela, joko bikaina da bere alderdi guztietan, eta naiz eta ez duen generoa berdefinitzen bigarren jokoak egin zuen bezala, ahaztu ezin izango dugun jolasa da. Benetan, divertigarria da, pertsonaia sakonak eta historio hunkigarria ditu, eta hori guztiari esker gure joko kutxunenetako bat bihurtu da dagoeneko.